Kaixo, Euskal Herriko Unibertsitatetik, Gipuzkoako Ingeniaritza Eskolatik, ekartzen dizugun proposamena aurkeztera goaz. Proposamen hau, arkitekturarako material konposatuak ezagutzea da. Eta helburua, esan bezala, edozein ingeniari eta arkitektuentzako konposatu berezi hauek ezagutzean datza. Bertan, ingeniaritza kimiko eta ingurumen ingeniaritzatik datorren Kristina Maite irakasleak eta arkitektura saileko Igoronek parte hartu dugu. Zer dira material konposatuak? Material konposatuak materialen zientzietatik abiatuz, osagaiei ezberdinak elkartu da, bi osagai edo gehiago elkartzerakoan sortzen diren material berriak dira. Hasieran genituen osagaien ezaugarriak hartuta, material konposatuak ezaugarri hobeak izango ditu. Hau da, material heterogeneo izanik, material berri hau aproposagoa izango da eraikuntzan erabiltzeko. Betidanik, naturan, material konposatuak ezagutu izan ditugu, nahiz eta ez jakin material konposatuak zirela. Hala nola, egurra eta zurra, bai, material hauek konposatuak dira. Eta eraikuntza sortu zenetik, hau da, jatorritik, erronka ezberdinak garatzeko, arkitekturan edo eraikuntzan, hainbat gauza eraikitzeko genituen erronka aurrera eramateko, material ezberdinak bata bestearekin lotu, elkartu edo nahastu izan ditugu, material berriak aproposagoak sortzeko. Hauek dira konposatu. Eta hauek ezagutzeko ikastaroa kurtso hau oso aproposatu. Kurtsoa lau gai ezberdinetan banatzen da. Lehenengo gaia, gai orokor bada, hau da, material konposatuen ezaugarriak eta osagaiak. Nola sortzen diren, ze ezaugarri dituzten jakiteko. Bigarren gaia, naturan dagoen material ezagunen eta erabilgarrien hori garatzea izango da. Hala nola, egurra. Egurrak, arkitekturan eta eraikuntzan, erabilpen izugarriak ditu. Alde batetik, arkitekturaren eta akaberatan, eta bestaldetik arkitekturan egitura naturalenak egiteko, hau da, egitura egurrezkoak egiteko ere oso erabilgarria. Bestalde, eraikuntzan erabiltzen den materialik ezagunena. Hormigoia. Hormigoiak badakizue askotan egiturak eragiteko erabiltzen dela, baina erabilpen asko ere baditugu hormigoia. Material hau ezagutuko dugu hirugarren gainetan. Eta azkenik, izango dituzke plastikozko konpositeak. Konposite hitza bereziki matrize plastikoa duten konposatuei izendatzeko erabiltzen dugu. Eta material konpositeak dira garapen handia duten materialak. Ze azkenean, hauekin material konposatu asko sortu ditzen dugu. Hala nola, eskultura ezberdin asko sortzeko, material konposite plastikoak erabiltzen dira, ezagunak ditugun hainbat eskultura materialekin eginak dira, eta gero, bai birgaitzetan eta bai eraikuntzako pieza berezi eta erronka ezberdinak sortzen dituzten pieza hauek eraikitzeko material oso proposa. Hala nola, armarriak, edo eta estalki bitxi eta berezien pieza borobilduak sortzeko, edo kapitel, zutaben, moldura arkitektoniko berezi hauek ere birgaitzeko edo sortzeko, eta, ikusten dezuen bezala, hainbat aplikazio ditugu, ataria, parandak, erlaitzak, gauza asko ditugu. Laugarren gaian jorratuko ditugun material konposatu hauek, hau da, konpositeak, oso aproposak dira erabilera askotan. Bueno, bai birgaitzetan, bai arkitekturan, bai eraikuntzan arituak baldin bazaudete, kurtso oso aproposa da zuentzako. Eta bestalde, material berezi hauek ezagutu edo sortzeko grina baldin badaukazue, kurtso oso aproposa. Beraz, hemen zai gaude, zuen kurtsotan apuntatzeko. Ongi izan eta espero zaituztegu.